Kaixo nere supertxiki eta superfamilia zer moduz goaz. Ongi, gaur urtarrilak 9, gakoa gure 2025 ederrau sortzen jarraitzeko ia da. Nik nahi dudana lortu dutenen ereduak imintzio egiten ditut. Zer esan nahi du honek? Azkenean, demaguzuk nahi duzula gitarra primeran jo. Zein goduzu, ikasteaz aparte begiratu, ze pertsone jotzen du bikain gitarra eta eredu hori jarraitu. Zer egiten duen, zenbat entrenatzen duen gitarrakin, nola dan bere jarrera kontzertuetan, eta hortaz egunero jantzi eta bizitu. Eta ikusiko duzu, gero eta gertuago dagola desioa.